Bideo honetan zatiki baten kenketa bat egiten da. Lehenik eta behin, gogoratu zatikien batuketak eta kenketak egiteko, batu edo kendu behar diren zatikien izendatzaileak, hau da beko zenbakiak, berdinak izan behar dutela. Lehenengo pausoan hori lortu behar dugu. Hori lortzeko, lehenbizi zenbakitza izendatzaileak faktorizatu egiten dira. 15ekin gauza bera. 6 faktorizatuta 2 bider 3 da, eta 15 faktorizatuta 3 bider 5. Faktore hauekin 6 eta 15 zenbakien multiplo komunetako txikiena topatuko dugu. Horretarako, bi faktorizazioetan agertzen diren zenbakietatik, biderkagaietatik, berretzaile txikienekoa hartzen da, eta bakarrean agertzen direnak ere sartzen dira. Kasu honetan, bi zenbakia hemen bakarrik agertzen da, 6aren faktorizazioan, hori piniko dut. 3a, bietan agertzen da, kasu honetan, biek berretzaile berdina daukate, bat, orduan horietako bat jartzen da, 3a, eta amaitzeko, 5a, 15aren faktorizazioan bakarrik agertzen dena. Beraz, 6 eta 15 zenbakien multiplo komunetako txikiena, 30 da. 30 izango da, zatiki berrietan izendatzailea. Izendatzailea zatiki batean aldatzen badegu, proportzio berdinean aldatu beharko da zenbakitzailea ere. Beraz, 30era pasabagea 6tik, bider 5 egin dugu, 30 zati 6, 5 delako. Eta hori biderkatu beharko dugu, jatorrizko zatikiak zeukan zenbakitzailearekin. 35 ematen dugu. Gauza bera hurrengoarekin. 15etik 30rea pasada, 30. Zati 15 bida, beraz, 2 aldiz handiagoa da oraingoan zatiki honen izendatzailea. Bider 2 egin beharko dugu, zenbakitzaileare bai. Beraz, zatiki baliokideak, 7-6 baliokidea, 35, 30 da. Eta 15arena, 2 30. Dagoeneko zatikiek izendatzaile berdina daukatenez, kenketa egin daiteke. Gogoratu kenketa egiteko, izendatzailea dagoen eran gelditzen dela, eta zenbakitzaileak kendu egin behar direla. 35, kendu. 33, 30 izango litzateke kenketaren emaitza. Gogoratu ere, zatikiekin jarduten dugunean, emaitza zatiki laburtezinean eman behar dela. 33 eta 30ek badute zatitzaile komun bat, 3 zenbakia, beraz emaitza egokia 11 da. 33 zati 3 11, eta 30 zati 3 10.